etor ditzagun gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Gure pekatuak banaturik eraman gaitzala betiko bizitzera egin dezagun otoituz. Hoi jaiko, zuk bakarrik eman dezakezu bizia heriotzaren ondoren. Aska ezartzen, Manuel gure segidean bekatu guztietatik. Kristoren piztueran sinetsi duen ez gero, piztuera egunean zurekin elkargarria zorion zerua. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jaiko darrek bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsia liburutik. Nik, Joanek, ahotsa entzun nuen zerutik esaten. Idatz ezazu. Zorionekoak aurrerantzean jaunarekin bat eginik hiltzen direnak. Bai, dio espirituak, atseden hartuko dute bere nekeetatik. Lagun baitituzte beren egintza onak. Jaunak esanak. Jauna zuekin, Jesu Kristoren ebangelioa San Matiaren liburutik. Aldi hartan, jendetza ikusirik, Jesus mendira igo zen, eseri eta ikasleak inguratu zitzaizkion. Orduan, honela hasi zitzaien irakasten. Zorionekoak gogoz behartsu direnak, berena nahi dute jaikoaren erreinua. Zorionekoak atsegabetuak, beraiek baititu jaikoak konsolatuko. Zorionekoak apalak, berek izango baitute agindutako lurra ondare. Zorionekoak zuzentasunaren goze eta egar direnak, beraiek baititu jaikoak aseko. Zorionekoak errokitsuak, beraiek baititu jaikoak erroki izango. Zorionekoak bihotz garbi direnak, berek ikusiko baitute jaikoa. Zorionekoak bakegileak, jaikoaren seme alaba izango baitira. Zorionekoak zuzentasunagatik erasoa jasaten dutenak, berena baitute jaikoaren erreinua. Zorionekoak zuen, nigatik madarikatutako zaituztenean, erasoka eta gezurrez gaizki esaka erabiliko zaituztenean, poztu zaitezte eta alaitu, handia izango baita zuen saria zeruetan, jaunak
esana. Jesusek esan genezake ikaragarri estimatzen zuela mendia. Ohartzen gara oso momentu berezietan mendira joaten zela. Esate baterako, otoitz egitera, askotan agertzen zaigu ebangelioetan, mendira igotzen zela otoitz egitera. Eta ebangelioetan ez dira agertzen, Jesusek egindako gauza guztiak, gutxi batzuk besterik ez. Eta horien artean, nola baitere, uler dezakegu, seguru asko egunero ilotu zela Jesus, mendira errezatzera. Egunero, tarte bat dedikatzen ziola otoitzari, eta baita ere, esan genezake, izadia, mundua, natura, baita ere, nola baita ere, gustatzeari eta gozatzeari. Seguru asko, egunero joango zen. Eta oso momentu berezi batzuk bizitu zituen Jesusen baita ere mendian. Esate baterako, bere transfigurazioa Tabor mendian egin zuen. Bere hiru ikasleekin mendi batera igo eta hantxe antzaldatu egin zen Jesus. Bere haintza osoan agertu zitzaien bere ikasle horiei. Baita ere, bere nekaldia baino lehenago beste mendi batera igo zen, hiru apostolu berberekin. Olio mendia ostegun santuan azken afaria ospatu eta handik olio mendira igo ziren baita ere otoitz egitera. Eta gaur entzun dugun ebangelia ere Jesusek mendi batean egin zuen. Esaten dugu, mendira igo eta jende pilo ikaragarria inguruan zuela, ozenki hitz eginez Jesusek bere hitzaldirik nagusiena esan zien. Zoriontasunak hantxe entzun berri duguna. Jesusek erakusten digu kristau bidea, kristau bizia, zoriontasun bide bat bezala. Zoriontasuna bai modu individualean eta sozialean lortzeko bide bat bezala. Ez bakarrik mundu ontarako, baina baita ere mundu ontarako. Jesusek nahi du elkar maita dezagula, elkarri lagundu dezaiogula, bizitza elkarri atseginagoa egiten saia gaitezela. Horregatik, Jesusek erakutsitakoak gure eguneroko bizitzarako asko bat digu. Danak senide bezala sentituz, inor baztertu gabe, denei laguntzen saiatuz. Pentsatu da dugu sozialki horrek gizarte mailan zer olako mesedea egiten digu. Baina bere hitzaldietan, bere irakaspenetan ez daiteke ahaztu beste ikuspegi eskatologikoa edo sobrenaturala. Hau da, Jesusek ez dugu bakarra mundu ontako gauzetaz hitz egiten, baizik eta betiereko biziaz ere hitz egiten dugu. Are gehiago, esan gaitzake bere apostoluentzako horixe izan zen gauzarik nagusiena. Zuk betiereko hitzak edukitzen dituzu eta horregatik ez zaitugu utziko. Jesusek zoriontasuna aipatzen digu eta mundu ontarako ere zoriontasun bide bat seinalatzen digu, baina ahaztu gabe gure helburua ez dagoela mundu ontan. Ez gerala betiko munduan egoteko jaio, baizik eta gure helburua, gure helmuga beste bizian dago. Gaurkoan Manuel Josteritzera hemen elkartu bera. Ikuspegi hori kontutan izan da. Jesusek erakutsitakoa. Gure helburua beste mundu hontan daukagula. Gure bizia ez dela heriotzarekin bukatzen. Beste alde hontan gure jaioiko ona harkituko dugula. Egin gaituena, maite gaituena, zoriontasuna eskegin eguna. Hoxe da gure itxaroterik nagusiena. Horregatik, heriotzako momentuan, naiz eta beti gogorra izan heriotza, naiz eta momentu tristea izan, edo zein modutara gertatzen dela ere, ez dugu itxaropen ikuspegi hori galdu behar. Jesusek guri ulertarazi egina. Heriotzaren ondoren ere, hantxe
dugula bera, gure hartzaiona. Hoxe, espero dugu Manuelentzat, hartu dezala, topo egin dezala, arpegi zartegi, bere hartzaionarekin, Jesus gure jaunarekin, egin dituen jakoiko onarekin, eta handik Manuelek gurean egiten segi dezala, jakoikoak eman dezaiola, atsedenak biziotan egindako lan guztiak, aurrera ateratako familie edarra, eta han goian eukidezala horren atsedena, eta handik guri ere laguntzen segi dezala. Senideok, egin dezagun otoi guztiok batean, egiza osoaren opakiak agoituari eskaintzeratoan. Jainko guztizonak,
Manuel zure zerbitzariaren sabaianerako eskaintzen dizugu opari hau, eta hausturez eskatzen zure semea salbatzaile etorri duenak epai errepitsu harki bezala Jesu Kristo jaunaren bitartez. Beran guztien alde egida, gu guztiok betirako hilez gaitezen. Gehiago orainik bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batera goresten zaitu, gozez beterik kantatzen dira. Ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleek eman ziren esanez. Hartza zuen eta jan guztiok hortatik, hau nire gorpuntza da zuentzat eman duena. Afalongo berdin gabizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleek eman ziren esanez. Hartza zuen eta eran guztiok hortatik, hau nire oguraren karizta eta itun berri eta eteko garen odola, zuentzat eta askorentzat ekatuak markatzeko isuriko dena. Egizte hau nire egiten. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartitzaile nartu dituzulako. Eta balik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat ekin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztia zabaldurik dagoen zure eliza, era mazu nahi asko osora Frantzisko gure ida santuarekin.
izan zizko gure hartziarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bezeko itxarotenean maniran gure sendeak, bereziki Manuel eta hitako guztiak harritzazu zure aurpegiaren alditan. Errukizak izkitu horrek, guk guztio betiko bizitzen utzi ezagun. Jangoikoaren Ana Maria Doatxoarekin, bere sena Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaki guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean ezkitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri aita jangoikoan guztitu horri, Espiritu Santuarekin batean, osteta aitza guztia, gizan eta gizaki guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraitu, bildurgaren esan dezakegu. Betiko zorionaren itxarotenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure esana da apostoluei bakea duzuen duzuen bere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, eman jozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizti baitzera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea egin zuekin. Eta eman jozu bakea.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honean egizerate guztiok. Familiari esakin hauetan laguntzera, jangoikoari gure segidearen aldean dutzera eta Manueli azken agurra egitera. Datorren egandean ere, bere aldearen dugu dugu, ezan nagusian. Eta, ohar bat, gaur 2008, amaiketako mezetan, bereziki gogoan hartuko ditugu, Francisco Ugalde eta Nieves Bengoetxea, miren heriotzaren lehenengo urte urrenean. Eta orain, kaposatua dela ite horretik, azken errespasoa errezatzen izaten. Gugatik eta hitzaz ez duten zure semearen sakramentu harturik, apalki eskatzen ditugu jauna, Manuen gure semearen alde, Kristoren Pasko misterioan garriturik, irits bezala iztuera egunean zorion betea, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berika zaitzatela jainiko guztia